Kaixo, gaur txanogorritxuren jolas honekin natorkizue. 4 eta 7 urte bitartean gomendatuta, bakarka jolasteko jolasa da, bakarri jolastu daitezen, kontzentrazioa, erronkak, logika eta pertzepzio espaziala eta bisuala lantzen ditu beste gauza batzuen artean. Goazen ikustea. Erronka liburua, orain aterako ditugun piezak, eta txanogorritxuren ipuina ere badaka. Zer egingo dugu? Hasteko dena bere lekutik atera. Bale. Erronka bat hartuko dugu, 58 erronka daude, 24 txanogorritxurenak eta beste 24 otsoa eta txanogorritxu batera. Zer egingo dugu? Hemen erronka liburuan arau batzuk jarriko dizkigu, atzean beti erantzuna edukiko dugu, eta txanogorritxu amonaren etxera eraman behar dugu. Beraz, etxetxoa jarriko dugu, hemen dioen bezala, tximenia ara begira, fijatu ondo tximenia noraka dagoen, beti ere txanogorritxuk atetik sartu behar dulako eta ez leihotik. 3 zuhaitzak, eta bertan txanogorritxu. Hemen azpian, ze koloretako bidea erabili behar dugun azaltzen digu. Kasu honetan, urdina. Beraz, hemen dugu bide urdina, hor jarriko dugu, eta txanogorritxu etxera iritsiko lintzake. Hau oso horrexea da. Beste bat probatuko dugu adibidez. Hauek ere bastante errexak dira, gero doaz zailtzen. Baina, hemen tximenia, kanpora begira, eta txanogorritxu hemen. Kasu honetan, pieza morea eskatzen digu. Pieza morea, hau denez, horrela jarriko dugu eta hemendik egingo luke bidea. Bale, hemen gerozta izaiagoa dira, erronkak, gerozta bide gehiagorekin, eta goazen otsoa jolasean sartzea. Adibidez, lehenengoa. Txanogorritxu hemen jarriko dugu, etxetxoa hor, zuhaitzak, eta otsoa. Tximenia begiratu nun dagoen. Eta hemen txuria eta arroxari bideak erabiltzeko eskatzen dugu. Beraz, bide hauekin, bidea egingo diegu, nora juteko. Hemen ere, gerozta zailtasun handiagoa jartzen dugu. Hau da txanogorritxuren jolasa, bakarka jolasteko oso egokia. Denbora aixente pasatzen dute honekin geldi jolasean. Beraz, nik benetan gomendatzen dizuet. Hurren arte.